Portuko erabiltzaile guztiei eta bertan jarduten duten negozioei lasaitasun mezu bat helarazi nahi diet. Portuak martxan jarraituko du. Zerbitzuetan ez da etenik egongo. Transizio aldian ez da tarifetan aldaketarik egongo. Eta halaber, langileen jarraipena bermatzen da eta kapitania bulegoetan aurrez aurreko arreta eskainiko da. Sozietate publikoak zorrotz jokatu du. Kontratuan aurreikusitako mekanismoak baliatuz. 1,55 milioi euroko abal ekonomikoaren exekuzioa barne eta zerbitzu guztiak martxan mantenduko dituen transizio ordenatua ziurtatuz. Proiektu irekia, jasangarria eta Getxoko hiribizitzan erabat integratua izango da eta Nazio Batuen garapen jasangarrirako helburuekin bat etorriko da. Udalaren papera prozesu honetan laguntzea izango da, bide lagun izatea. Beti ere, herritarren interesa eta portua udalerrian bizitzan egoki integratzea defendatuz. Baina lidergo teknikoa eta estrategikoa, logikoa denez, Bilboko portu agintaritzari dagokio. Bera baita portuko eremuaren titularra. Getxok portua du, egonkortasuna du, eta etorkizuna ere badu. Eta gaur urrats sendo eta gardena ematen dugu guztion artean portu berri hori eraikitzeko. Nik uste dut oso garrantzitsua dela jasangarritasunaren helburuak kontutan hartutea. Ez da kasualidadea egitasmo honek eta prozesu honek eukitea Nazio Batuen laguntza eta apoioa. Nik uste dut hori balorateko moduko gauze bat dela, oso garrantzitsua. Baina, esan duten modu, nik uste dut garrantzitsua dela bere jakitea nondik gatozen.